Genero epistolarreko bigarren liburua itzuli duzu amaia, kasu honetan Luis Michel poeta eta idazlearena. Eta bide batez esan da, irakaslea izan zen, zeu bezala, oso pertsonaia erakargarria izan zen, eta ezagutzen alzen nuen bere obra itzultzen hasi aurretik. Batez, nola Rosa Luzenburgona bai, e, aspaldi erositako liburu bat fra, zean, beste alderdian, iparaldian, al baina Luis Michel e, nola etxarte katakrakeko krak, kata argitaletxeko, ez dugu burua da, baina beha esagutzen dugu gehien bat, e, orduan be, berak e, proposatu nindun hori egitera. Eta eskertu egin nion, eh? mila-mila esker Luis Michel aitzera baneukan, baina ez, ez, nuen ezagutzen bere historia eta berak egin zuen guztia. Orduan, eh, asko gustatu zitzaidan, ba, bueno, ezagutzea eta... Nor izan zen Luis Michel? E, eh, bere ama zerbitzaria zen, han magi Michel eh, joan zen gaztelu batera ba, zerbitzari bezala. Orduan, eh, han esagutu zuen, eh, oso guapa izan behar eta esagutu zuen eh, bertako semia eta bertako semiakin maite mindu zen eta orduan geratu zen. Eta beti, olakotan gertatzen den bezala, ba, aitak, eh, eskubak esan zuen, hau ez daneria, hau ez interesatzen ja, eta orduan, eh, reakzio esoikua eukizuen bene aitona monak, demaiz aitona monak ze eh, babestu eta jaso zuten eh, bere ama eta alaba, jaiotzeko zegoen alaba. Eta esate, bueno, kontatzen duenez, bere aitona monak bolterianoak ziren eta eh, bueno, idea hoietan hasi hasi zuen eta oso hezkuntza interesgarria eman zioten. giozen zen doai asko zituen neska. Ba, adibidez, marraskilaria, e, musikako ze, instrumentua jotzen zituen, eta abar. baino, behar zuen grina zan idaztearena. Eta nahiko gaztea zela, idatzi zion eskutiz bat, momentu hartan ospetsua zen, e, Victor Hugori, Luis Michel irakasle izan zen, zeu bezala, baina berak arazoak eduki zituen momentu horretan agintean zegoen Napoleon irugarrenarekin. Eta hala ere, lortu zitun horiek gainditzea eta eskola libreak antolatzea. Libre ematea baino pribatua. Zepeak eh, publikoa, oza, eskola publikotan lan egiteko, sinatu behartzuen e, bueno, ba, alako atxikimendu bat na, Napolea, Napoleonarekiko. Eta Napoleonek e, etzu nahi. Etzun idatzi, baino pribatu bezala, oza, irakasle bezala, me, lana egin zezakean. Ordurako esan dezun bezala, Victor Ruboren e, adiskidea adizkidea bazan? Bar, bai, karten bidez izan zen. E, luzaro, eh? Eta hor gainean ikusten da, berak bere barruko sentipenak eta bere gora bera guztiak kontatzen zizkion e, e, Luis e, Zeari, Victor Rugori. Eta hasiera batean gaina hor bertan ikusten da e, poemak bialtzen zizkion eta, bueno, bizi osoko lagunak izan ziren. Eta liburuan argi ikusten da, bertan jasotzen diren hogeita mar urteko gutun hauetan, e, egon zala mugarri bat e, Michelen em, bilakaeran pertsonalean eta ideologikoan, eta hain zuzen da Parisera leku aldatu zenean. Bai, ikusten dut bea pertsona bezala, e, e etzela aldatu ideologia aldatu zuen, bueno, igual azira batean ez ideologi konkretu bat, baina bai meseta juten txan, oso religiosoa zan, eta baina Parisera iritsi zanean, eta behar zeukan alako grina, eh, Parisera juteko, Parisera juteko. Zenbait eskola eh, ireki zituen, oso pedagogia aurrerakoiarekin eta geopa, Parisera elduzen ean, orduan monmatrera iritsi zen. Eta momentu horretan, hauz hori zion pilpilean e, zegoen hauzoa eta hasi zen joaten ba, anarkisten e, bileretara, eta horre mantzun, bueno, Buelta, buelta ez, zebeak momentu batean haurtzaroko esperientzi bezala esaten nola mutil, bueno, mutilako aur batzuk, animali txikiak hartzen zituzten eta tortura txiki batzuek eta hori ikusi izan du dugu. esaten du, azken finean hori da dena, indartzuak txikia zapaltzea. Hori abazuen eta gero gauzatu egin zuen Pariseko, Parisea iritsi zenean. Esan dezagun, bera txikia zenean ez zitu zutela e, giro ilustratu batean, e, eldu, elduz, eldu, elduar iritsi zenean Napoleon eta imperioa zegoela momentu horretan Indarria, agintean bai. eta Prusiarekin gerra zuten, orduan galduin zuten, baina Paris setiatua zegoen sí, bai. eta bera momentu horretan, e, bueno, komuna sortu zenean bera bertan zegoen. Bera bertan zegoen. Ba, gainea, e, nola gerra izan du zen, armak zituzten. Eta hor ejertzitua argita garbi Napoleon aldeko izaten jarraitzen zuen eta haiek tiers generalarekin joan ziren berzailezea. Eta han, bosoek hainbera zeuden, baino poliki-poliki indartu egin ziren. Tiersek, tiers eta bere militarrak etorri ziren kain, kainoien bila eta zato, ez da pentsatu ere. Eta ez ziren ez zerre zerreman eta berak burrukatzen aizian bueno, burrukatzen e, denbora batean e, tiers pizkanaka pizkanaka indartzen juntzen. Noski garaiko dirudunak nahi zuen tiersek berriro e, e, podere hartzea. Eta Michel bihurtu zen komunako irudi indartxu bat, la, eta epaitua izan zen. La gran zituaien deitzen, ziote, deitzen zuten, eta buru sartu zen, bere kontatzen du, E, pasarten batian, han zeudela balak atzea eta aurrea, bera zutik ez e, bandera beltz batekin, ikurrin beltz batekin, eta bildurrik etzula sentitzen, eta pentsazo, zema bala ezkerrezko bi pasa eta batek joez. Eta horregatik, eta, bueno, behak eukizunak, ozea, ekintza gatikan, ere, egin oso esagutua izan zen. Idazleen artean, etzan oikoa horrelako jarrera bat, komunaren aldekoa. Bai, suposatzen da, garai hartan idazten jendeak ba, hori maila ekonomiko batikoa izango zela, eta orduan, etzen normala horregotea. Or Esan dugu, epaitu egin zutela, eta hiltzea kondenatu ordez, erbestera bidali lizuten, bai. kaledonia berrira. Eta han ere... E borrokarako egon zan prest, Bai. Baina pentsa zazu, eh? Biltzen, oain, ibiltzen, da biltza Kaledoniakoak, ba, independentzia referendunak egiten, eta momentuaz galdu egin dute, baina igotzen ari dira independentistak. Eta beak, eh, matxina da bat egin zuten, bea antzegoelak, eza, kanakak, usten dut euskeraz, kanakak esaten ziela, bueno, kanakoak o kanakak. Eta em, egin zuten manifestazio hori ikaragarria izan omentzen, txikitu zituzten denak eta bea izan zen ba, bea bakarrik go, oza, kanakoen aldea atera zana beste erbesteratu guztiak gobernuak, frantzesak erbesteratutakoak hoiek frantzien alde, metropoliaren alde eta bea izan zen bakarra kanakoen aldea atera zana ze sensibilidade ez? Porque hori rarua da gaur egun ere, ez dakit. Frantses bat, eh, a ber, Martinikako irla aste malin bada, askatu naian, ba frantsesak esan du, hori Martinika da, ba Ma, frantsesa da. Gutunetara itzulita esan beharra dago, hemen jasotzen diren hogeita mar urte hoietakoak ez direla guztiak. Askoz ere gehiago daude, baina nolabait egin duzatea aukeraketa bat, ezta? Da? Ni dakidanez, E, oso oso e, gutun gutxi zeuden. Eta hori jaso zitun Victor Rugok. Eta baino galduzian berak Victor Rugori idatzitako, idatzitakoa. Victor Rugok misa hori da. da alrebez. Bai. Victor Rugok erantzundakoak galdu egin ziren. Ze hori lana egin du, o, Xavier Gotie. Gotiek, izugarizko lana egin du, Libru hauek pilatzen, eh? Eh, a yo, pillo, pillo, gato.